Mikel du izena eta Mikel poliglota da, oso poliglota dela ere esango genuke, 10-12 hizkuntza hitz egiten bai ditu, eta hizkuntza bat ikasteko bere metodo propioa ere sortu du. Gurekin Mikel Telleria Mujika. Kaixo, Arratsaldeon, Mikel. Ongi etorri. Eskerrik asko. Mikel, hasiko gara hortik, poliglota eta hiperpoliglota. Noiz da poliglota eta noiz hiperpoliglota? Poliglota baten definizioa da, 4 hizkuntza edo gehiago hitz egiten ditu norbait. Eta hiperpoliglota bat, duela gutxi arte ez nekien zer zan, baina da, 6 hizkuntza edo gehiago hitz egiten dituen norbait. 6 gora beraz hiperpoliglota da. Hori da. Oso ongi. Zuk zenbat hizkuntza dakizkizu? Egunen arabera, baina 10-12 esango nuke. 10-12 esango zenuke? Egunen arabera, batzutan 10, bestetan 12. Ez denak maila berdinean, eta batzuk denbora bat uzten baditut erabili gabe, pixkat dut dira, baina gero rekuperatzen ditut, behar ditut danean. Ze hizkuntzak erabiltzen ez badira, erdoiltu egiten dira. Ez da hor dago, hauskeran batez ere, muskulo batzuk muitzen dituzu, ez dakiz zer dan. Baina bolara luze batez, ez badezu hizkuntza bat erabiltzen, gertatzen zaizu zuri ere bai? Asko, bai. Denbora asko egonezko hitz egin gabe, egia da gero bueltatzen dela, ez da erabat ahazten, berriz aukera balima dezu erabiltzeko, bueltatzen da eta lehengo mailara itzultzen zea, baina egia da egonezko 6 hilabete, urtebete erabili gabe, gero asko kostatzen dela. Orduan, netzako garantzitsua da praktikatzea eta ez ustea erdoiltzen. Izendatuko ditugu 12 hizkuntza horiek zein diren, ondo baderitzozu? Hasiko zara esaten osatzen dugun 12koa. Nire 10 hizkuntza euskera dela, gaztelera, ingelesa, frantsesa, alemana, portugesa, italiera, errusiera, ukrainiera, poloniera, Rumaniera. Bai? Zenba, no? Eta nederlandera, falta zaizu, hori da, baita. 12garrena. 12garrena. Badira 12, bada zerbait. Eta noiz dakizu hizkuntzat noiz menderatu duzun edo, listo. Hitz egin, esan dut. Ez dut esan nahi denak menderatzen ditudanek, edo azterketa bat pasako nukenik, edo... Komunikatu, ez da? Baina bai, film bat ikusi, edo telebista ikusi, edo liburu bat irakurtzeko, edo konversazio bat izateko bai, naiz. Eta zuri etzaizu gertatzen, zeren batzutan gertatzen da, hizkuntza bat ikasten ari zarenean, edo hasten zarenean bat ikasten, agian beste bati lekua hartzen diola, tarte batez. Bai. Eta hori bitatzeko nik rutina bat erabiltzen dut, hizkuntza guztiak ez igual egunero, baina nahiko sarrit denak pixka praktikatzeko. Hori egiten duzuzuk? Bai, daukat ja nire asteko rutinan jarrita ordu batzu dedikauta bakoitzari ez ahazteko. Baina seguru, hainbeste hizkuntza erabiltzeko hor gaitasun berezi bat dago. Musikariak gaitasun berezia daukan bezala, beste kontu bada, gaitasunarekin bakarrik ez dela ezer lortzen, da gero hor garatu egin behar dela zeo zer, baina edonor ezin da iritsi 12 hizkuntza ikastera. Hori asko entzuten dut eta ez nago ados. Nik usteet gehiena dela praktika, erabiltzea. Gaitasun berezirik ez dago. Inor baina azkarragoa edo ez da holako ezerregatik. Ordu asko sartu ditudalako. Eta ordu asko sartu dituzu, 12 hizkuntza horiek momentu honetan, esan bezala komunikatzeko gai ikusten duzu, zure burua, zure kabuz ikasi dituzu hizkuntza denak? Nola izan dau? Danak ez, baina gehienak esango nuke bai ez. Eta baduzu zure metodologia bat, ez da? Bai, hori da. Zer aldatza? Hizkuntzak ikastea baino hizkuntzak erabiltzea gehiago gustatzen zait. Ulertzen da ezberdintasuna. Bai. Nei liburu bat jarri eta gramatikako ariketak egitea eta hori dena, ez zait inoiz gustatuta. Eta jende gehienari ustez ez zaiola gustatzen hori. Baina ez da beharrezkoa momenturen batean hori ere egitea? Ez dakit galdetu egiten. Nere ustez ez. Nere ustez hizkuntza bat ikasteko moduik oberena bi arrazoigatik da erabiliz. Bi arrazoigatik ze bat hobeto funtzionatzen du. Sartzen duzun orduko gehiago ikasten duzu erabiliz, betiko gramatika eta arauak ikasten eta hori dena egiten baino. Eta aparte, asko zerrezagoa da zure burua jartzea ikasten,
ikasteko egiten dezuna, balima da zerbait, gustora egiten dezuna, eta ez lan gehiago. Eta lotza? Hizkuntza bat, justu zabiltzanean, lotza hori sentitu duzuzu? Begira, ni berez nahiko lotxatien ez gauza gehienetako, baina justu horretarako... Lotzagabea. Naiz da gaizki hitz egin, edo oso gutxi hitz egin, beste batzuk zerrenda hortan ez daudenak ere jarri ezkio hitz egiten ditut, gutxi gora bera, oso gaizki, baina hitz egiten ditut, ez diralako lotxaik ematen. Eta hori da, netzako gauza garrantzitsuenetako bat, ez izatea bildur hori, akatsak egingo ditut, ze pentsatuko dute, dakizuna esatea, eta horrekin modatzen zea. Eta ikusten badute hitz egitenko behintzet konfiantza hori dezula, eta hitz egiten dezula, nahiz da gaizki hitz egin, beraiek ere hitz egiten dizute, orduan konfiantza gehiago hartzen duzu, eta gaina konversazioak jarraitzen du, orduan praktikatzen duzu, eta geroz da gehiago praktikatu, gehiago hobetzen duzu, azkarrago hobetzen duzu. Beraz, zure metodoa erabileran oinarritua dago, eta erabilera hori bermatzeko ze ariketa mota egiten dituzu, edo nola erabiltzen duzu hizkuntza bakoitza? Bi gauza nagusik egiten ditut. Bi gauza daude landu beharra, ulermena eta hitzegia. Ulermenenako gehiena egiten dutena da hiztegia ikasi, hitzak ikasi, hasi eta hitz ohikoenetatik, gehien azaltzen direnetatik, eta gero zuzenean zerbait interesgarria bilatu, eta irakurtzen, eta entzuten hasi. Telebista ikusten, podcastak entzuten, irratia, eta hori da ulertzeko. Hitzak ikasi, eta entzun, eta irakurri, ulertu arte. Eta hitz egitea dagoena, azkenean. Ondo hitz egin behar da asko. Eta aurreneko bildur hori kentzeko, edo, bueno, ez badakizu zer esan ezin duzu hitz egin, da? Baina eginezkeo zerrenda bat normalen hitz egiten dituzun gai nagusiak. Eta ze kontestutan hitz egiten duzun jendeakin. Eta bakoitzerako, balima duzu, kontestu horietarako, gai horietarako, esaldi zerrenda bat, ja prestatuta. Ze esan nahi duzu, kontestu bakoitzean, gai bakoitzetaz. Eta esaldi horiek ikasi, altuan errepikatu, itzulpen erabiltzen dut asko baita, euskeratik edo inglesetik, inglesa erabiltzen dut baita lanerako, baina hizkuntza berrira itzultzea eta gero begiratzea ondo itzuli duten edo ez. Eta behin da berriz egin, altuan esan ez egin, eta ja, nahizenean, 150, 200 esaldi altuan esateko kapaza, memoriaz, ja naiz kapaza, konversazio minimo batzuk izateko. Eta hortik ja, da, esaldi gehiago ikasi, gehiago hitz egin. Eta hori da. Modu naturala esango nuke ikasteko. Zein da zure hurrengo hizkuntza? Nere hurrengo hizkuntza da irlandes gaelikoa. Ui, hor familiz aldatzen zara. Bai, eta nahiko erronka zaila izango da, baina, oporretan jo behar dut, uda honetan, eta nahiz eta tamalez jende asko ez du hitz egitenan, nahiko gutxituta dago, baina nahi dut ikasi pixka bat hitz egiteko nahikoa, eta saiatu jendearekin hitz egiten. Ara joan eta gaelikoz hitz egitea. Bai, hori da. Polita litzateke.